Eta hiru oinarri azpimarratzen dutxu ez bertan. Merkataritza eredu profesionaltasune, proaktibidadi eta oso urreku isaki. Eta kalidadezko merkataritzi ahalbidetzen da dena hain zuzen be, balore horrek edo zutabe horrek dile esango duke eta herrirako nahi duen balorik bebai. Herrixe bisik mantentzen laguntzen da delako hain zuzen be, balore horrek dauken merkataritzi. Bai ez dizena garai errezak, erronka handixak azaudik, teknologisi, demografisi, ingurumen eraldaketi, operadorea handixan legi, digitalizazioa premiak eta bar. Eta guzti horrei erantzuteko, epe luzeko proiektu de hau, non merkataritzi bera, elkartik, merkatarizok, elkartik, eta erakunde publikok batea elberduen bidi urbileko merkataritza hori zantu eta suspertzeko. Bizkaiko Foru Aldundixagaz batea, ondarko udalape tokiko merkataritzen aldeko apustu etxen da, merkataritza hori berritzaili, lehiakurra, erakargarrixe isateko, eta zelan ez horrekatzen alako erresan kohesinoi, segurtasune bebai, eta garapen ekonomikoai laguntzen dotzalako eredu horretako merkataritzi. Ezkerrik asko etorrezatzen merkatari guztioi, Satoz elkartiai, Bizkai dendakei bebai, zelan ez, etxen dozuen lan guztiatxi. Eta balixo da txele gaurku, ikuspuntu diferentik maigaineratu eta bideo honetan aurre etxeko. Eta beste bai, ekonomisi sustatzeko saliko foru diputatuai, erretxara, Ainara Basurtoi, emongotzate berri.